Apa jende moduz, zer moduz, dakizuenez badira aste pare bat gutxi gora bera, Euskalteleko teknikari bat etxera etorri eta deko lauka berria martxan jarri zidala. Honezkero esperientzia apur bat pilatu dut gailuarekin, eta horregatik gaurkoan kontatuko dizkizuet 3 gauza deko berriaren inguruan. Gauza bitxi bat, gauza txar bat eta trikimailu bat. Azteko eta behin gauza bitxi bat, niri behintzat gertatu zaidana. Dekoa etxean jarri didatenetik, inoiz baino telebista gitxiego ikusten dut. Badakizue nik problema bat daukadala YouTuberekin. Sartzen az YouTubeen aurretik apuntatuta neukan dokumental superinteresgarri bat ikusteko, eta bukatzen dut, ondo dakizuen moduan, munduko bideoerik eta bizarroenak ikusten. Hori egiteko orain arte, telefonoan jarri behar nintzen, hor pantalla txikian, edo bestela ordenagailuan, ordenagailua piztu, prestatu, tal, ez dakiz zer, eta orain zer gertatzen da? Orain gertatzen da, sofan jesartzen naizenean, azten nazela saltzeatzen YouTubeen gora eta bera, eta orduak eman ditzaket sofan ez egita bideo bizarroak ikusten. Orain arte, maila teorikoan bakarrik ikusi duana, hau bezalako gailuek telebista ikusteko modua aldarazi egiten dutela hain zuzen ere, orain praktikan ikusi dut eta ikusi dut gainera, nik neuk esperimentatu dut etxean, ezta? Eta gauza kuriosoa da, ze bainotzuet, gero eta telebista gitxiago ikusten dut, eta gero eta interneteko bideo gehiago. Eta ez bakarri YouTube, bada aplikazio bat Haystack edo lako zer deitzen dana, beste herrialde batzuetako telebistetako edukiak ekartzen dituen eta egia zen oso erosoa da horiek telebistan sartzea. Imaginatzen dut Smart TV, benetako Smart TV bat daukazuen hau esperimentatu duzuela, ez? Baina niri behintzat kuriosoa egin zait, hori, zeherra zeiten da, sofan bota eta baina YouTubeko bideoa jarri, ez? Bi, gauza txar bat dekoaren inguruan. Orokorrean gailua asko gustatu zait eta nik gomendatu eta bana egingo nuke, baina aitortu behar da softwarea oso berde dagoela oraindik. Niri behintzat bi arazo ematen dizkit behin eta berriz. Lehenengoa telebista ikusteko aplikazioak ematen du. Pizten dudan bakoitzean, aukeretara joaten naiz, jartzen dut sistemaren hizkuntza euskaraz, gailua amatatu eta berriz pizten dudanean berriro jartzen da gaztelera. Eta bigarrena, gailua estabil batere ondo Chromecast funtzioarekin. Dekoa etxean jarri eta berehala, internetera konektatu zen lehenengo momentuan egin zuen lehenengo goza izan zen Chromecast aplikazioa eguneratu. Eguneratze horrek petau egiten du sistema guztia. Eguneratze hori instalatuta dagoela, saiatzen bazara telefonotik, ordenagailutik edo beste gailu batetik, bideo edo pantalla bat bidaltzen dekoa erabat kolgatu egiten da, eta ez dago modurik berriz martxan jartzeko. Egin daiteken bakarra da, entxufetik kendu, desentxufatu eta berriro piztu. Soluzio bat ere badago eta ez dago oso komplejoa. Bakarrik da aktualizazioa kentzea, desinstalatu egin daiteke, eta sistemari eragotzea aktualizazio automatikoak egitea. Baina, klaro, ni telebistaren aurrean jesarri eta lasai egon nahi dut, ez dut egon nahi aktualizazioak kentzen, jartzen, konfiguratzen eta bar, ezta? Pentsa dezagun denborarekin hauek danak konpontzen joango direla, baina bi puntu horiek behintzat niri oso karganteak egin zaizkit. 3. puntua trikimailuena zen. Aurreko bideoan esan nizuenez, gustatu ez zaidan beste gauza bat da Euskaltelek jarri digun urrutiko agintea. Urrutiko aginte hau, egia esan badoka gauza bat ona, eta da aurreko dekoaren agintearen oso antzekoa dela, eta orduan, jendea manejatzeko eta erraza da, aurrekoarekin ohituta baldin bat zaude, honekin ere berehala ohitzen zara, baina faltan ditu nire ustez gailu honetarako ezinbestekoak diren funtzio batzuk. Adibidez, ahots bidezko bilaketa, sagu funtzio apur bat sentsibleagoa nolabait, honekin bai gora eta bera egin dezakegu, baina oso pausu handietan, eta batez ere idazteko kapazitatea. Aurreko bideoan erakutsi nizuenez, aginte honekin hor bilaketak egitea, zigor bat da, zeibili behar duzu, fletxekin letrak banan aukeratzen, eta zorionez badaude arazo horietarako konponbideak. Adibidez, hau. Dekodetzailera USB bidez konektatzen den teklatu inalambriko bat. Beldura apur bat baneukan honekien funtzionatuko zuen ala ez, baina proba egin dut eta egia esan oso ondo funtzionatzen du. Badauka USB dongle bat, dekoaren USB zirrikituan entxufatzen dana, piztu eta listo, ez dauka besterik. Hemen dauka trackpad funtzioa egiten duen gune bat, hemen berriz Euskaltelek ematen duen mandoaren antzeko aginte bat, fletxa bidezkoa, eta gero, teklatu osoa, eta bar. Pena da,
hemen ez daudela jasota aginteak dauzkan funtzio guztiak, menu eta gida tekla, programazio gida zuzenean ematen diguna, horiek ez ditugu hemen topatuko, baina, bueno, nik uste dut oso ondo datorrela, Androideko jolasak erabiline bai dituzu, bilaketak egiteko, momentuz ezin da, baina, bueno, txateatzeko aplikazioen bat, edo Twitter, edo olakoren bat martxan jartzen duten momentuan, olako teklatu bat iaia derrigorra izango da. Hau gainera, Amazonen lortu dut, Reie markakoa da, eta 15-16 eurotan dago, ez da garestia. Jarriko dizuet hemen behan lotura eta blogean ere, nahi baduzue, interesa baldin baduzue, hartzeko. Eta, bueno, 15 euro horiek diru gitxi dira, baina badira diru apur bat, eta hori ere gastatu nahi ez baduzue, badago beste alternatiba bat, kontrol aurreratua eraman alizateko. Bada aplikazio bat Android TV deitzen dana, zuzenean konektatzen da Android gailuarekin, kasu honetan dekodetzailearekin, eta momentu horretatik aurrera, zuen mobileko pantalla erabili aldozue, trackpad bat balitz moduan, edo nahi baduzue bebai tekla bidezko kontrola egin dezakezue, eta ahozko bilaketak eta testu bidezkoak ere telefonoko teklatuaren bidez, edo telefonoko mikrofonaren bidez ere egin daitezke. Doainik da aplikazioa, Googleena berarena da, oso Googleen aplikazio ofiziala da, eta Google Playin aurki dezakezue. Hemen behan ere jarriko dizuet lotura, eta nahi baduzue blogetik egin bueltatxo bat, eta hori ere emango dizuet azalpen zehago bat. Bueno, gutxi gora bera, hau da, azken aste pare honetan, deko lauka honekin pilatu dudan esperientzan oinarrituta eman aldizuedan ikuspegia, hau edira eman aldizkizuedan aholku eta iritziak. Beti bezala, galderarik baldin baduzue, idatzi lasai, blogera, Twitterera, nahi duzuen lekura, eta saiatuko naiz erantzuten. Bideoa gustatu bazaizue, adierazi ala dela, botoitxoari emanez, eta besterik ez, hurrengora arte, eskerrik asko bideoa ikusteagatik.